Bidebietan aurkitzen gara, lehenik eta behin, aurre eta lehen hezkuntzako Mendiola Eskola Publikoa bisitatuko dugu, ondoren Bidebietako Institutoko zuzendaria eta ikasketa buruarekin bilduko gara, etorkizuna begira dagoen proiektua ezagutu eta noski jarraipena emateko. Honekin batera iragartzen dugu, hasiberria garen dinamika bat, Donostiako eskola publiko ezberdinak bisitatuko ditugun eta bisitatzera gatozen, Orixe, Jakintza, Arriberri, Altzako Institutoa eta eskola ezberdinetan dauden beharrak ezagutzeko asmoz. Hartara animatzen ditugu Donostiako familiak euren auzoko hezkuntza proiektua bultzatu dezaten. Eta noski, auzoko hezkuntza proiektua bultzatzeko zer hobe auzoan bertan, auzoko ikastetxe publikoetan gure aurrak matrikulatzea baino, ez? Auzoko bizitzan txertatua egongo den hezkuntza proiektua bultzatu eta ikastetxeak bultzatzeko. Horrela, guztiona izango den auzoa hiri bizia bultzatu eta eraikitzeko. Horregaitik gaurko eguna aprobetxatu nahi dugu Jaurlaritza hezkuntza sailari apostua egin dezan auzoko ikastetxe publikoarekiko, apostua egin dezan eskola publikoarekiko. Eskola publikoa baita aukera berdintasuna, inklusioa eta kohesioaren bermatzaile. Izan ere, azken urteotan bereziki eskola publikoa izan delako oso kolpatua hezkuntza sailaren aldetik, etengabeko murrizketak, privatizazioa, iraganeko politikak gaur egungo realitate konplexuari erantzuten ez diotenak, eta zer ikusten ari gara, gizartean areagotzen ari den arrakala, eskolan ere areagotzen ari dela eta egonkortzen ari dela. Izan ere eskola gizartearen isla baita. Horregaitik beharrezkoa da, hasteko, auzoko ikastetxeak, ikastetxe publikoak auzoaren erdigunean kokatzea. Eta horrek zer eskatzen du? Horrek eskatzen du hezkuntza sailaren aldetik oinarrizko bitartekoak erraztea eta bermatzea. Hasteko, irakasleriaren egonkortasuna ikastetxeetan. Bigarrenik, giza baliabide gehiago. Eta noski, nola ez, azpiegitura egoki eta irisgarriak.